izango du ba. Amonatxin partak erakutsi zigun arrazoi duela, aireak pixatzen duela. Zuek egin alduzue erakutsitako esperimentua. Hanik orain txegin behar dut, froga eginen dut, bale? Horretarako begiratze behar dugun. Lehen da bizi, pertsa bat. Bi puxika, orratz bat, eta aria. Lehenengo pausua. Indarrak hartu, eh? Bi puxikak puztu egin behar ditugu. Bano. Listo, bigarrena ere antzeko, lehenengo korapiloa. Listo bat. Ea. Ea, ea, ea. Antzeko. Listo. Korapiloa baitare honi. Ui, baditugu bi. Orain, aria jarriko diogu muturrean pertsari lotzeko. Ados? Aria. Bat. Korapiloa. Oi. Laguntza behar baduzue, aitatxo edo amatxo edo izabari edo amonari eskatu, lasai. Bat, eta lotuko dugu, pertsaren alde batera. Nien. Ai, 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 ai. Ai, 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 ai. Amonatxin parta non zaude, lagundu! Listo! Horei, bestiare txintxilikatuko dugu, lazer hartatzen den! Listo! Biak prest! Horratza ere prest! Eta orain, froga egin behar, ea monatxin parta!